Bartarratzean egoraldia, Oskarbi jarri denean, izarra hondien bila hasi naiz, goiko zeru urdinean, denetatik bi argitsuenak, arkitu ditudanean, lehen bezala puntua jartzen, bukatu detazkenean, lehen bezala puntua jartzen, bukatu detazkenean. Osintxutikan etorri nintzan, orduan nintzan ni gazte, herri hau asko pustatzen baina, nitun mila burua uste, bertan jaiua izan da baino, hobeto hartu nauzute, trukean ez erreskatu gabe, dena eman didazute. Trukean ez erreskatu gabe, dena eman didazute. Berso zale purrukatua, mundura jaio nintzan da, bi maisu haundi izan nituen, Lizaso eta Oranda, gero Jose Luis eta Lazaro, egila garbi esan da, gozatu ere asko egin dugu, oso polita izan da. Gozatu ere asko egin dugu, oso polita izan da. Berrogei urte pasatu dira, ona etorri nintzala, beso zabalik eskaini zidan, azpeitik bere magala. Orain urteetan aurrera noa, kezka sendo bat edala, zuen gandikan jaso delana, itzultzen ez dakidala. Zuen gandikan jaso delana, itzultzen ez dakidala. Zerrezan txapel zepai Lizaso, edo Joseagirre bati, gerostikako izarrak ere, ez dira hemendik urruti, gure herri hau beti izan da, bersolarien barruti, bersoaren zatze aska izaten, jarrai ezazu azkaitik.
Eta berso giroaz gozatzen jarraitzeko, oraindik ere badugu beste eskaintza bat ere, hemen ikusten dituzue, beraz, bideoan, pantailan jarriko dute bertsoa, deno batera kantatzeko moduan. Eskerrik asko denoi, eta gogoan izan, datorren ostiralean gaueko 11etan, bertso parrandaren finala dela Azpeitiko gaztetxean. Beraz, ordura arte, eta ongi pasa gabonak.